Kaixo, gaur aro berri bat hasiko dugu dantzan.eusen eta aro berri hori oso lotuta dago egoitza aldaketarekin. Hemen atzean daukadana izango da gure egoitza berria, orain arte Biarrianen egoitza izan dena, hemen Eibarren jarraitzen baitugu dantzan.com elkarteak. Eta, bueno, azken 12 urteetan gure egoitza izan den, lokala erakutsiz eta horri agurre ematen lehenengo irudi batzuk ikusiko ditugu eta ondoren sartuko gera gure egoitza berrira. Hau izan da gure lantokia azken ez dakit 12 urteetan kanpoan matxosi terrajas jartzen zuen, baina esan dantzan.eus, dantzan.com edo kezka dantzataldiaren bulegoa ere, danerako lotuta sartu gobera ikustera oin ja dana aldatzen eta ari da, hemen daude gure dantzaneko lankidetako batzuk, Josu, Amaiur eta Eire, azken garbiketak egiten, ea gustutzen, hemen zera Euskal Dantzaren adierazpena daukagu, eta hau orain utzik ikusten dugu, baina ordenagailuz eta beteta izan da azkenengo urteetan, eta hemen izan dugu liburutegi bilera gela, hau ere ja erabat utzik geratu dena. Benetan eskertu behar diogu lokal honen erabilera dantzan.comen ibilbiderako funtsezkoa izan dena, batez ere Zugasti familiari, Iñaki Zugasti eta bere anai arreberi, anaien familiari, eta bereziki Arantxa Urigoeni, bere lantoki izan batzen hau dantzan.com bertan iritsi aurretik, eta gero Arantxa Urigoeni esker azten eta indartzen jun baita dantzan.com proiektuak kezka taldearekin batera azkenengo 15 urtetan modu harrigarri batean, eta beraien lokal honetan izan gera zoragarri lanean urte guzti hauetan, ariketa, urrengo fasera pausua ematerako garaia iritsi, eta penaz usten dugu, eta baina pozik ere ibilbide berria hasteko aukera ematen digulako. Eibarren egoitza asko bezala edo lokal asko bezala, hau ere tailer bat izan zen garai batean, eta tailer hori orain urte batzuk Biarrian elkarteak berregokitu zuen eta bulegoak prestatu zituen hemen izan dira bereiek lanean, eta orain esan digun txanda guri eman digute, eta hemen arituko gara. Hauek izango dira gure bulegoak, hor daukagu Amaiur lanean, eta hemen izango dugu bilera gela, liburutegitxoarekin, eta hemendik aurrera hau izango da gure lantokia, eta hemendik arituko gara egunero dantzaren inguruko kontuak zueri helarazten.